bertsogintzari eta bertsolaritzari egin dien ekarpenagatik, aurtengo txapeldunari Sebastian Lizasok jauntziko dio txapela. Herri hau herri egin aldugu, zeman du bizikidetzak, zenbat eman du euskalduntzeak, ez behar beste guretzat. 40 urte eta garaia da egurasteko ametsak, akaso hortan bertsolaritza, ona da adibidetzat. Beti ez du goitik bera egiten, transmisioaren trentzak, guk beti gora ikasi dugu, ta zabaldu muga ertzak, lehengoekin ta gaurkoengandik, txapelau gerokoentzat, lehengo